Egunon danoi, eskerrik asko etortzegatik. Pandemiak ekarri digun osasun krisia gainditu ezpadugu ere hobeto gaudela esan daiteke. Ta orain bestiari heldu behar diogu gogor, krisi sozioekonomikoari. Ta oso garrantzitsua da, hau, galdera hau, kontuan hartzea. Ikasi aldugu zerbait krisi virus honetatik, nahiko argi utzi digu zaintza sistema hobetu behar dugula, edo zerbitzu publikoak indartu egin behar ditugula, edo ekonomia jasangarri baterako transizioa arin egin behar dugula. Guk proposatu dugun Euskadi berrera ikitzeko planean neurri ausartak eta nahi beteak aurrikusi ditugu. Osasun eta hezkuntza publikoa indartzeko, ekonomia jasangarrira jotzeko eta eredu fiskal egokiago bat izateko. Kontua da, zein gobernuk garatuko ditu horrelako politikak? Orain arteko agenda jarraitu dutenek, ez dituzte zerbitzu publikoak lehen mailan jarriko, eta ez dute bermatuko krisionen kaltea ordainduko duena ez dala izango aurrekoan ordaindu zuen berdina. Estatuan bezala, Elkarrekin Podemos behar dugu gobernuan, Euskadiko gobernuan, politika hauek garatu ahal izateko, benetan garatu ahal izateko. Eta Euskadiko gobernua koalizioko gobernua izango da. Bildu eta Alderdi Sozialistaren programei begiratzen baldin badiego, iruditzen zait nahiko arin adostu dezakegula ekonomia berderako bidea hartzea, zaintza sistema duin bat eratzea eta COVID zergarekin eredu fiskal justuago bat martxan jartzea. Errealistak izan gaitezen, beraz, eta hauteslekiko zintzo joka dezagon. Hiruko gobernua asimilatu egin behar da lehenbailehen.